Hiru kontzertu. Bat, King Crimson Roxy Music, Anoetako Belodromoa, 1982ko abuztuaren 24. Jonpari esan nion, ez zegoela arazorik, lasai joan gintezkela festivalera. Zuzendaritzaren prentsa aurrekoa hurrengo astean izango zela, edo 2 aste geroago asko jota. Hortik aurrerako dena lotua zutela Rosonekin, eta polizia jakinaren gainean zegoela. Ziur egon zitekela, ez gintuztela molestatuko. Gainera, nola aurkituko gintuzten halako jendetzaren erdian. Baina bera etzen fidatu, eta ezin izan nuen konbentzitu pixutik ateratzeko. Egia esan, Loreako ekintzaz geroztik horrela zebilen, nerbioak airean. Eta hori bera etzela autotik mugitu ere egin. Baziren 2 urte ordea, nahikoa baino gehiago nik uste kontua zahazten hasteko, edo hartaz gehiegi ez pentsatzeko behintzat. Are gehiago guztia iragana bihurtzeko zorian zegoela. Ez zait kontzertuetara bakarrik joatea gustatzen, baina ezin besterik egin. Roxy Music ikustera nindoan, printzipioz. Zalea naiz aspalditik, hortxe daude zinta guztiak hori frogatzeko, nire gelan. Eta aurkezten ari ziren diskoa, Abalon, balekoa iruditzen zitzaidan. Agian eragozpen bat jartzearren kantan mugituagoren baten falta aipatuko nuke, dantzagarriagoa litzateken zerbait, disko zaharrenetan bezala. Edo nola ere, kontzertua etzen bat ere gaizki egon, ez hoitxe. Brian Ferry imaginatzen nuen bezain dotore aritu zen, eta soinua distiratxua izan zen. Tira, filman zanera makarra bat iruditu zitzaidan une batzuetan. Baina aitor du tenintzela asmoa nuen bezain adiegon. Alde batetik, teloneroak txundituta utzi nindutelako. King Crimson ezagutzen nuen, zer esanik ez. Rock sinfonikoko izar zaharrak ziren. Anaia nagusiak bazuen haien disko bat edo beste, aurpegiaren ura, estreinakoa. Izan ere, kontzertua iragarri zuten arte, taldea deseginda zegoela uste nuen. Baina txokatuta geratu nintzen lehenengo kantatik bertatik. Banan ateratzen hasi ziren. Aurrena bateria, perkusio elektronikoari eragiten. Ondoren kantaria, morroi ilar bat, hasieran perkusio elektroniko hura jotzen lagundu ziona bateriari. Ondoren, sokasko tresna bitxi bat jotzen zuen musikari burusoil bibotedun bat. Geroago jakin nuen tramankulura Chandler stick bat zela. Eta azkenik, izkina batean, aulkitxo batean eserita eta makina zinguratuta, Robert Fripp liderra zegoela konturatu ginen, bere gitarrari soinu bitxiak ateratzen. Kanta, inkretxendo joan zen, tresnak eta musikariak gehitu ala. Energia piloa zerion guztiari. Izan ere, ia Roxy Musicekin baino gehiago egin nuen dantza King Crimsonekin. Ez zuten kanta zarrik jo, jende askok hori espero zuen arren, eta jakina motz egin zitzaigun emanaldia. Horixe baita, teloneroaren patua. Niri oso soinu modernoa zutela iruditu zitzaidan. New Wavekoa kasik. Orain ondo dakit, taldeak atera zituen 2 disko berriak erosi nituelako berehala, Discipline eta Beat. Azken hori zen hain zuzen ere Donostian aurkezten zutena. Eta bestetik, onartzen duk hurrengo kontzertuari ez niola horren beste kasu egin. King Crimsoneren erdian sekula topatu dudan neska ederrena ikusi nuelako. 4 edo 5 lerro aurrerago zegoen, nigandik urrats gutxira. Une horretara arte adats luze iluna baino ez nion ikusten. Orduan, frame by frame kantaren erdian, nigana itzuli zen, mantxotasun neurtu batez, eta begirada luze bat zuzendu zidan. Itsasondo abisala, baino sakonagoa.
Eta niri zuzentzen zidala jekin nuen berehala, bakarrik niri. Eutsi egin nion, izan nuen bitartean, baina halako batean, begiak jaitsi behar izan nituen, ez dakit zergatik. Eta altxatu nituenean kanta amaitua zen, eta neska, ez zegoenan. Bultzaka aurreratu nintzen, jendearen protesten artean, haren bila, baina arrastorik ez. Eta ezin hurrengo kontzertuari nire arreta osoa eskaini. Handik eta hemendik ibili nintzen jende artean neska aurkitu nahian. Kontzertua amaitu eta guztiak joan ziren arte itxaron nuen belodromoko pistaren erdian. Baina alferrik izan zen. Bi. U2. Anoetako belodromoa, 1982ko maiatzaren 14. Baina benetan gustatzen zaizkik, Juanpa. Ezin diat jasan Bonoren mesianismoa, ez da mezu ustez guai oie guztiak ere. Zer diok? Espektakuloa aparta duk ba? Eta ez didak esango ironia ez daukanik, are autoironia pixka bat ere. Gainera ironia duk egungo gizartearen zementua, ez duk uste? Itzul gaitezen kontzertura, benga. Trago bat besterik ez, agindu didak. Gainera ez didak esango Dancing Queen gustatzen zaianik, ez da? Hori ere ironikoa izango duk, ez da? Bai, egia esan etzekiat nondik atera duten ABBA versioneatzeko ideia txatxu hori. Gainera ez ditek kanta azar bat ere jo, kabroi horiek. Bueno, eta Angel of Harlem zer? Zarra esan nahi diat. Sunday, Bloody Sunday edo New Year's Day adibidez. Gainera hori Rattle & Humekoa duk, grabatu duten diskorik txarrena. Azkeneko aukenduta zer esanik ez. Aktun baby etzego korren gaizki. Ez duk nahikoa entzun hori duk dena. Baita zera ere. Irekin etortzeko eskatu ez bait. Kontzertuaren bigarren partean joko ditiztek zarrenak, agian. Ze hartuko duk? Garagardoa? Bai, garagardoa. Dozein modutan ere hau piroteknia hutsa duk. Auto Alemania azar hoiekin eta pantalla erraldo hoiekin guztiekin. Garai bateko kontzertuak haiek bai. Txema, ez hasi matraka ematen King Crimsonen kontzertu putarekin. Berriro ez arren. Nirekin itorri izan baintz ez nikek beharrik izango. Tira, utz dezagun asuntua. Ados. Gai aldatuz, zein behar duk beste kontuarekin? Aulestia eta konpainiarekin bat egin behar duk azkenean? Negozio txarra duk, abisatu diat inoiz. Ez duk negozio kontua, Txema. Gainera, etzekiat zer egingo dudan azkenean. Agian karneta itzuli eta etxera aldegin. Nik ez diat pesoen amaitzeko asmorik, zuek bezala. Ez esan ergelkeriarik. Gu ez gaituk sekula pesoen sartuko. Hori ikusteko zahok. Dena den, ez zaidak bidezkoa iruditzen justu orain. Iskanbila hau. Ardura kartzen hasi eginenean behingoagatik. Zerbait benetan egiteko aukera genoenean. Ze, aholkulari postua galtzeko beldurrak ala? Enian uste lakua horren gustuko guenik. Ez duk hori, Juanpa, ez izan horren zinikoa. Esaten diedan gauza bakarra duk, egin genuenaren ostean gainera etzekiat zeskubide, ez hasi horrekin. Barkatuta zegok dena, barkatuta ulertzen, gainera, itxaron une batez, kanta hori, ez alda lurri dena. Bai motel, Satellite of Love. Bueno, bertsioako beto okeratzen hasi direla zirudik behintzat. Venga, guazemak. Itxaron. Eaman zak zerbeza motel, ze kostatzen zaik. Baina Txema, zer duk? Han, barraren beste aldean, ez alduk ikusi. Ikusi? Zer? Neska? King Crimsonen kontzertuko neska? Bera duk, seguru. Berdina zagok baina. Eta nola jakingo dut nik ba?
Eninduan egon orduan gogoratzen, begi horiek iltzatu zizkidak atzera, orduan bezala. Ezin duk susmatu ere zer diren begi horiek. Baina, jende artean galduko zaidak berriro. Joan beharra zeukat. Baina, Txema! Hiru. Alex Ubago, Mana. Ilunbeko zezen plaza, 2002ko azaroaren 14. Txemak ez zuen neska aurkitu. Pelodromoa behin baino gehiagotan alderik aldiz zeharkatu, eta YouTuberen roudiak estenatokia desmuntatzen hasi arte itxaron zuen arren. Aurreko 10 urteetan King Crimsonen kontzertuko neskaz, noizean behin oroitu bazen ere, malenkoniaren antzeko sentimendu batez, YouTuberen ondorengo 10etan obsesio bihurtu zitzaionia. Begibarren haiek ametsetan edo amesgaiztoetan agertzen hasi zitzaizkion, eta ez zuen halako batean berraurkitzeko itxaropena galdu. Joan zen kontzertu guztietan, adi egoten zen, bada ezpada ere. Baina ez zen ezer gertatu. Bizitzak bitartean aurrera jarraitu zuen. 1986an, minbizia ziltzen Juanpa, bere antzinako komandokide eta laguna. Ondarreko urteetan haien arteko harremanak zertxo bait oztu baziren ere. 1988an, Txemak aholkulari lanpostua galdu zuen Eusko Jaurlaritzako garraio eta lan publikoen sailean, eta PSE Euskadiko Ezkerrako barne egiturentzako hasi zen lanean. Hala Nikolas Redondo Terrerosen idazkaritzaren garaian nola berriki Patxi Lopezenean. 2000 urtetik bizkartzain baten babesa dauka. 13 urteko alaba bat du, ane, eta 1989an banandu zen Teresa bere naskalagunaren gandik, elkarrekin 15 urte egin ostean. Bere etxean 3000 disko baino gehiago dauzka, LP eta CD-en artean. 2002 urtean gaude, eta Txemari etzaio arkabean pasatu 10. urte horrena dela. Noizbait gertatzekotan, pentsatzen du batzuetan, aurten izango da. Horregatik saiatu da Donostian antolatzen diren ahalik eta kontzertu gehienetara joaten. Are askori gustatzen ez zaizkion taldeenetara, Depeche Modenera kasu. Kezka bat dauka. Gero eta gutxiago dira belodromoan eskaintzen direnak. Baina hala ere, ez du guztiz etxi. Oraingoan neskaren agerkundea espero ez duen arren. Obsesioak obsesio, gustu txarrekoa deritzo Manaren eta Alex Ubagoren emanaldi batera joateari. King Crimsonen kontzertuko neskak ez luke halakorik egingo. Izan ere, gaurkoan ilunbera etorri bada, alaba atik izan da. Teresak ezin zuen eta berari ez zitzaion ondo iruditzen horren neska gaztea bakarrik joatea. Beste remediorik ez eta ordua iritsi denean, ane, Jose Manuel Bizkaitzaina eta hirurak abiatu dira zezen plazara. Ondo konpontzen da alabarekin, 15ean behin izaten du etxean, asteburuan, eta hilabete udako opor garaian. Eta bere buruari irmo agindu dio iruzkin zaurgarririk ez egiten saiatuko dela. Alex Ubagoren irekiera emanaldian bere mingainari eutsi izan dio behintzat, baina Manak, bigarren abestia jotzen amaitu bezain pronto, polizmen geldu batzuk baino ez dira eta batek ihes egin dio. Eta polizura zein talde ote den galdetzen entzun behar izan dio aneri, desesperazio arin batean murgiltzeko une batez. Si llueve es porque los ángeles lloran, bota du halako batean kantariak. Eta Txemak zeharka begiratu dio alabari. Entusiasmatuta dago. Beste laupabost kantaren ondoren, pistara jeisteko baimena eman dio. Eta bada ezpada,
Jose Manuel bidali du haren atzetik, hanerekiko distantzia nahikoa gordetzeko gomendioarekin. Bizkartzaina altxatu bezain laster ikusi du. 3 eserleku ezkerretara dago. Begi abisal berberekin. Itxura berdin-berdinarekin. Baina 20 urteren buruan hori ez da posible, pentsatu du Txemak. Inola ere ez da posible. Altxatzeko keinua egin du, baina neska izan da bere ondoko aulkira hurbildu dena. Horren bizkor ezen, ezpaitu sumatu ere egin zen mugimendu egin dituen. Ez izan kuidadorik, esan dio ahots xuxurlariaz. Oraingoan, ez dut alde egingo. Zergatik ez, galdetu dio Txemak eta ergela sentitu da berehala. Gaurkoan, bai egon behar nukelako hemen, aurrekoetan ez bezala. Hemen zaude ordea, eta aurrekoetan ere egon zinen, memoriak huts egiten ezpadit behintzat. Txemak, pixkanaka, konfiantza berreskuratzen ari dela sumatu du, oraindik ere urduri dagoen arren. Ez da hala. Jutxurenerako gazteegia nintzatekeen, eta lehenengoan, King Crimsonenean, jaio gabea oraindik. Baina, zer diozu? Zer demontre da hau guztia? Nor zarazu? Estanda egin du Txemak, bere begiak neskarenetatik apartatu ezinik hala ere. Leire Baldor nintzatekeen jaiotzera heldu izan banintz. Baina, ez ipin aurpegi hori. Ondo baino hobeto ezagutu duzu abizena. Baina, 1983an jaioko nintzatekeen, baldin eta nire aita, 3 urte lehenago, erail izan ez bazenute, Loreako atertatu hartan. Eta egun 19 urte izango nituzkeen, eta Manaren kontzertura etorriko nintzatekeen lagunekin. Mana gustatuko baitzitzaidakeen, 19 urte betetzera iritsi izan banintz. Zure alabari gustatzen zaion bezala. Txemak, lehenengo aldiz, begiak neskarengandik aldendu eta pistara zuzendu ditu. Hane dagoela uste duen alderantz. Ez ditu ez bera, ez Jose Manuel ikusi saltoka ari direnen artean. Zer nahi duzu nigandik? Uste dut badakizula. Zurekin eraman behar nauzu? Hori zure autua izango da. Nora baina? Horrek ez du ajola. Baina aukera egin dezakezu. Aukera? Ze aukera? Zeu, ala zeure alaba, noski. Justua da, ez duzu uste? Baina ez dizut erabakitzeko denbora askorik utziko. Zer iruditzen zaizu hurrengo kantak irauten duena? Eta segundoak pasatzen hasi dira, mantxo, oso mantxo.